hizo la concesión de una amnistía general. Este país es para los hijos de los dueños. Si el país va a empezar de cero, nosotros no. Hola. Muy bien. Oh, agua. ¡Ey! Lo sé. Claro. ¿Cómo Sí. estás? Sí. ¿Qué tal estás? ¿Estás bien? No, la peste. Sí, y el hombre de las mil caras también. Menos mal que tengo aquí a mi director. Sí. ¿Eh? Sí. Sí, empezamos ya. Hasiko gara. No, esto es fritzante. Vale. Egunon, eta ongi etorri guztioi Donostiako Zinemaldiko 70. ediziora. Gaurko prentsaurrekoan modelo 77 dugu. Hola, buenos días a todos y todas. Bienvenidos a... Kaixo egunon, 70. ediziora ongi etorriak, lehen prentsaurreko bat dugu orain, eta film inaugurala dugu modelo 77. Horretarako dugu, ia talde osoa hemen, ezkerretik, eskuinetik ezkerrera, Jose Antonio Félez, ekoizlea, Rafael Cobos, Guido Hilaria, Fernando Tejero antzezlea, Miguel Herran antzezlea, Alberto Rodríguez zuzendaria, Javier Gutiérrez antzezlea, eta Catalina Sopelana antzezlea, eta Domingo Corral ekoizlea. Hasi nahi nuke galdera batekin. Nire galdera batekin, eta uste dut galdera hau lotuta dagoela taldeari, askotan pasatu dira zinemalditik, oker ez banago, El Factor Pildrin, Alberto eta Jose Antonioen kasuan, eta Siete Virgenes Rafaelen kasuan. Eta nire galdera da nola sentitzen zarete film zinemaldia inauguratuz lehen aldiz, eta gainera kontutan hartu zuen filmografian, Siete Virgenes, Grupo 7, Modelo 77 bezalako filmak egonik, ilusioa egiten aldizue 7.0 edizioa inauguratzea Donostian. Bai, alde batetik, egunon denoi. Nik uste dut pozpozik gatozela eta erantzukizuna ere sentitzen dugula. Ni orain erdi urduri nago eta ilusionatuta eta pozik ere oso pozik baikaude film honekin. Hore handia da zinemaldia inauguratzea egia esan. Eta zazpigarrena, zazpi zenbakia, egia esan, Rafael nahiko superstiziosoa da. Eta behin, Siete Virgenes egin genuenan gero filmak oso ondo funtzionatu zuen, eta ez genekien zenbaki jarri eta zazpi jarri genuen. Eta zazpi talde egin genuenean ere, berak esan zuen, ez zazpi jarriko dugu ze ondo funtzionatu zuen aurrekoan. Beraz, uste dut kasu honetan, nik uste dut 1997 asko esan nahi duela herri honen historian. Gelditzen zea. Egunon zorionak film izugarri honengatik, fiskalek esaten zuten, Argentinako junta epaitu zutenak, borrokak egiten direla orainan aldian eta gero oroimenean ere, memorian ere. Film hau oso beharrezko da, eta nik galdetzen dut zergatik. Zergatik modelo espetxea une horretan, eta gero erantzun nahi duzuen guztiontzat, ze iruditzen zaizue esan nahi duela film honek 2022ko Espainian, eta zorionak filmagatik. Eskerrik asko. Gure atentzioa dituziguna izan zen hasieratik. Lehendabizi 45 presok ihes egin zutenean 78. urtean. Horrek atentzioa dituzigun eta hortik hasi ginen. Eta gero, jakin genuenean Kopel lehen existentzia hor egontzela, espetxea
da banandu egiten den mundu guztia. Ez genekien, hau da, identitatea ezabatzen dizutenean, nola lortzen duen jendeak elkartzea eta horrelako gauzak egitea. Hau da, pertsona batzuk zainak ebakitzea prentsa sartzeko eta norbaiti kontatzeko ze baldintzetan bizi ziren espetxean. Eta giza historio hori harrigarria iruditzen zitzaigun hori gertatu izana. Eta ezinezko bati jazarriz, hau da, utopia bat alde borroka egitea. Eta hori film hau lanean hasi ginean 2005an horretan, eta urte pila bat behar izan ditugu aurrera eramateko. Modeloa funtzionatzen ari zelako espetxe gisa 2017 arte uste dut. Eta gero, baita ere, garrantzitsua iruditu zitzaigun, ze testuingurutan gertatzen zen historia hau. Herrialde honetan edo zer gauza gertazitekeen ze transizio batean ari ginen, diktaduratik demokraziara, eta nik uste dut askatasun sentipen izugarria zegoela momentu horretan herrialdean. Eta preso baten historiari gina kontatzen, hau da, espetxe baten barruan zeudenak une jakin horretan. Eta oso esanguratsua iruditzen zitzaiden hori kontatzea. Gero filmak bat du bigarren irakurketa bat, baina uste dut hori ikusleari dagokiola. Guretzat onena da, edo ideala zen, film entretenigarri bat egitea, publikoak ondo pasatzea, eta etxera joatea bere buruari galderak eginez. Hola, buenos días. Kaixo egunon, denoi, zorionak filmagatik. Niri iruditzen zait presioko heltze bat dela oso pelikulako gorra da. Eta zurekin, Alberto, komentatu nahi nuke, zuekin paradoxa hau. Egiten duzu espetxe giroko film bat, espetxe drama bat, baina askatasunei buruz hitz egiteko, askatasunari buruz. Bai, hain zuzen ere, zerikusia du esan berri dudanarekin. Nik uste dut horrek espetxea ere permeabilizatu zuela. Hau da, askatasun oihu hori herri osoak egiten duena. Zentzu horretan uste dut espetxea beti gizarte baten isla dela, modu batean eta bestean, eta hori ere bilatzen genuen. Horregatik modelon filmatu genuen, modeloak duen neurriagatik. Hau da, hiri baten eta gizarte baten isla zelako. Erantzun dizut, Kontxita? Bai. Erantzun dizut, bai, gutxi gora bera, bai. Ederki. Kaixo egunon. Zorionak lehenik eta behin, antzezle guztiei, Albertori zuzendariari eta ekoizlei, nire galdera Albertorentza da, eta mai osoarentzat azken batean. Film hau egitean, askotan, esan izan zaigu Espainiak transizio eredugarria izan zuela, eta ez dakit zuei antzezle izate baterako film hau egitean ea pertzepzio hori aldatu zaizuen, eta herritar gisa uste duzuen oraindik ere badaudela oihartzun batzuk, ez? Frankismoaren oihartzunak, iragan horren oihartzunak, kuestionatu egiten dena maila judizialean kasu honetan. Nahi duzuzuk hitz egin, Javi? Bueno, yo no soy muy ni naiz oso optimista, egunon denoi, eskuinaren gorakada ikusita Europan. Eta uste dut garaitxarrak bizi ditugula. Lehen Albertok esan duen bezala, emozioa, inbidia ere, bai. Nola preso talde bat, sistema horretan, eta transizio horretan, eretzat ingris baino txuri gehiago ditu, eta film honetan asko ikusten da, inbidia ere egiten dit ikusteak nola preso talde hori dena aurkan dutenean torturak, humilazioak eta zigorrak eta jipoiak hartuta, nola iritsi zen talde hori lortu zuena. Gaina espetxe hori Bartzelona bezalako hiri batean zegoen. Gaur egun kanpo aldirietan egoten dira espetxetan, eta zaila izango litzateke aldarrekapen horiek ezagutzea hiri batean garai horretan ezagutu zen bezala. Beraz uste dut pandemian askoz ere gizarte egoistago bat sortu dugu, individualistagoa, eta horrek nolabaiteko inbidia ere egiten dit. Eta zirraragarria iruditzen zait filman kontatzen dena.
Kaixo, galdetu nahi nieke antzezlei, badakit presoekin lan egin duzuela, Kopelen egon ziren preso hoiekin. Kontatu nola izan den prozesu hori, eta, barkatu, nola izan den prozesu hori, nola izan den beraiekin lan egitea, eta beren jarrera ulertzea, ez bakarrik gidoitik abiatuta, baizik eta beraiekin hitz eginez. Venga, va. Bai, aurrera, Buenos días. egunon, Creo que yo conocí solamente a un preso real, que además fue egiazko preso bat bakarrik ezagutu nuen, gainera Kopeleko aurpegi ezaguna, Daniel Pons, uste dut. Eta egia da, harrigarria da pertsona horrekin hitz egitea. Ez du zertan hitz bat esan, bere aurpegian ikusteko bizi izan duten guztia, eta ez da gezurra egiazkoa da. Begirada eta sakona dute, urteak eman dituzte borrokan, etxipenean burgilduta, eta berarekin hitz egitea berazgarria izan zen. Ze jartzen zara Espainiako espetxe guztietatik pasa den pertsona baten aurrean, zehatz mehatz kontatu zuen zer, bizi izan zuen, filmen agertzen ez diren gauzak, nola borrokatu egin behar duzuen gauan, arratoien kontra janaria ez lapurtzeko. Eta gaur egun ikusten duzu, jaun zoragarri hau, Daniel, eta ia 80 urte dituela, oraindik ere borrokan dabil, presoen eskubideen alde horretan sinesten jarraitzen du oraindik. Eta uste du bera bezalako pertsonak beharrezkoak direla. Ze guk aldaketa hitz egiten dugu gure gizartean, eta ni optimistagoa naiz, Javier baino. Ze uste dut prozesu luzea dela, gatozen lekutik, duela gutxi gertatu zen hau, eta ez goaz bide okerretik naiz eta batzuetan atzera egin. Eta jende honek jarraitu egiten du bere borrokan, eta gogorarazten digu ez dutela ez bozik, ez botorik. Giltzapetuta daudela, ez dugu aztu behar espetxeratuta daudela. Ze espetxetan dauden pertsonen 90%, gehienetan errebisa daitezkeen gaiengatik daude. Beharra zutelako lapurtuen jendea esate baterako, eta behar bada ondo ez duten gauzak egin duen jendea. Baina testuinguruan jarrita, ulertuko bagenitu, seguruenez ez lirateke barruan egongo. Beraz, jende hau beharrezkoa da espetxe sistema aldatzeko, ze ez du erreformatzen zigortu baizik. Horreaino, nire parte hartzea. Kartzela, modelo espetxean filmatzea izugarria da, protagonista handia da filman. Eta ikusten ditugunean, figurazioa ikusten dugunean, nabaritzen dugu foko nagusia ez dela egiazkoa bakarrik. Begiratzen duzun, tokira begiratzen duzula errealismoa dago. Eta Albertoren filmetan hori gertatzen da. Aukera izan genuen figurazioa auzo marginaletakoak izatea. Lamina, Barcelonan, eta figuranteren bat pasan eta zegoen modelotik. Eta urtetan egondako ziega berean zegoen, beraz horrek errealismoa ematen zion filmari. Hau da, privilegioa zen modeloan interpretatzea, han gertatu baitziren benetan gauzak. Kaixo, zorionak filmagatik, esan duzun bezala entretenigarria da ere bai. Eta gainera galdetu nahi nizuke, ze proiektuaren ze momentutan irten zen eszena komikoagoak egitea, oiloarena edo efektu optikoarena. Umorea uste duzu garrantzitsua dela film batek arrakasta izateko bai Espainian edo gainerako munduko bazterretan. Eskerrik asko. Nik uste dut umorea gizakiok dugun zerbait dela, barruan dugun zerbait, eta guk filmaren hasieratik nahi genuen ez estereotipoak eman, baizik eta ikusleak gizaki gisa ikustea protagonistak. Pertsona gisa batez ere, edo zerren gainetik, eta umorea modu naturalean sartu zen historia. Hau da, ez genuen bilatu besterik gabe efektu bat bila genbiltzarako, baizik eta agertu egin da modu naturalean. Hori da nik dudan sentipena, ez? Bueno, gioia komikoagoa zen, egia esan. Bueno, esan duen bezala, Albertok tresna paregabea da umorea, bizitzaren parte delako. Eta horrelako film gogor baten erabiltzea oso ondo egon da, ze ironiak askotan balio du mezua hobeto sartzeko, iristeko. Eta nik uste dut umorea berrezkoa zela.
hain itogarria ez gertatzeko filma, hain lapidarioa, beste alde batetik. Eta honela gogoratzen naiz, olioa benetan gertatu zela, olioaren kontua. Olio bat bota zuten, patiora. Eta, baina kontatzen dute, bai, gertatu zela eta argazkiak ere badaude. Hola, buenos días. Kaixo egunon, hemen nago Alberto, zure eskuinera. Bueno, como sabes, me encantó. Dakizuen bezala filma asko gustatu zait, eta ikusten ditut elementu asko funtzionatzen dutela harmonia askorekin, interpretazioak, erritmoa, eta ze oreka dagoen alde guztien artean. Eta galdetunen izuke ea zu bereziki eroso sentitu zaren filma hau egiten, eta ea sentitu duzun heldutasun handi bat lortu duzula. Bueno, orain amaituta dago, eta ematen du erresa izan dela, baina prozesuan ni berdin sufritzen dut. Nik heldutasunaren kontu hori ez zait iristen, zoritxarrez. Baina egia da film hau blokeka egin dugu. Denok oso bat hartuta egon gara eta konpromiso handiarekin. Antzezleak, talde teknikoak, denak asko inplikatu gara filmatzean. Eta nik asko gozatu dut filmarekin. Hau da, denbora asko daramagu filma begin nahian. Eta azkenean, filmatzen hasi ginenean, ematen zuen, ilusioa berreskuratzen genuela eta ondo pasatzera genuen. Horrek ez du esan nahi eparranda bat zenik, ez zen horrela izan, ez da nire izakera ez da olakoa. Baina bai izan dela denok asko gozatu dugun film bat, ondo eta gaizki pasatuz, noski. Sufrituz, baina aldi berean gauzak funtzionaraziz. Eta oso eskerroneko nago talde guztiarekiko, figurazioaren adibidez, WhatsApp talde bat egin zen funtzionarioen eta presoen artean. Eta elkarren artean gauzak bidaltzen zituzten, eta jarraitu zuten kontaktuan. Mundu guztia oso inplikatuta zegoen filman. Javi komentatu duena, ez? Han atzean gertatzen zena, bakoitzak, esaten zuen, nik hau egingo du, nik bestean, ni ateratzen nahi, ni gauzen bila nator, gero irtengo naiz beste harekin hitz egitea, hau da, implikazioa oso handia zen. Eta gero mundu guztia oso eskuzabala izan da. Atsegin handia izan da film hau egitea. Bueno, ohar gisa, goratzen naiz, behin, Alberto, astelen batean, beregana joan, eta esan nion, markatu esan nion, ostia, Alberto, lortu duzu sekula esperezko ez nuen zerbait. Zoriontxeagoa naiz, astelen angozteko postetan jeikiz, eta ez ostiralean filmatze zamaitzean. Ez dut amaitu nahi, benetan. Nik pertsonalki modu berebizikoan gozatu dut. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Miguel. No sé si aprovechando la pregunta sobre galdera aprobetxatuz, prozesuaz ez dakit Jose Antonioek eta Domingok zerbait komentatu nahi duten bere ekoizle gisa egin duten lanagatik. Bueno, Albertok esan duen bezala, ideia 2005-etik dator. Beraz, ni zorionez, Albertoren film guztiak ekoitzi ditut, Faktor Pilgrimetik, Pilgrim eta azkenera arte, El hombre de las mil caras. Gehienak hemen Donostian izan dira, eta beraz prozesua oso luzea izan da. Lehen momentutik, hizketan hasi ginen momentutik, bai Albertok eta bai Rafak, interes handia zuten filma egiteko, eta Albertok esan duen bezala, ezinezkoa zen, ze ez genuen aurkitzen agertoki egoki bat, modeloren parekoa. Hau da, espetxe handi bat, non filmatzeko aukera izango genuen. Azkenean ideia hor gelditu zen, dokumentazioa hor gelditu zen, oso ugaria. Bai, prentsagenko albiste genituen, dokumentuak, garai artekoak. Eta jarraitu dugu filmak egiten, aukera hau sortu zen arte. Planteatu genuen duela bat urte, gaia berriro hartzea, Domingorekin hizketan ibili ginen, gainera koprodukzioan egin nuen Movistarrekin, eta Domingori iruditu zitzaion historioak merezi zuena kontaraztea. Eta martxan jarri ginen, gidoia oso bizkor idatzi zen,
normala baino bizkorrago egin zen, ze gidoiaren prozesuaren garapena oso mamitsua izan da, eta normalean gelduagoa da, baina bizkor iritsi ginen gidoi bat izatera. Aurpegi eta begiak zituenak. Eta gero, komplikatua izan zen, lortu alizatea modelon filmatzea. Espetxea utxik dago 2017tik aurrera, baina ordura arte, ematen ziren baimenak ziren egun bat, egun bi filmatzeko, baina guk denbora gehiagoz behar genuen espetxea. Eta gero gainera eman behar genion itxura hori, garai hartako itxura eman behar genion, 1977koa. Espetxe asko aldatua zegoen, morfologia eta proiektu tekniko bat egin behar izan genuen, ingenieritza enpresa batekin, eta aldaketa asko egin behar izan genituen. Zorionez, lortu genuen, hau dena lortu zen, eta beste Alberto bati esker, eta denboraz hilabete askoan borroka egin zuen, eta azkenean erakundeen laguntzarekin, Bartzelonako udalaren laguntzarekin, Generalitatearen laguntzarekin, eraldaketa hori egin ahal izan genuen, eta azkenean hastia izan genuen, beharaina haste han filmatzeko, beraz prozesu luzea izan da. Baina Albertok esan duen bezala, prozesu horretan denok oso enfokatuta egon gara, harreman oso estua izan dugu, eta emaitza ni oso harro nago. Nik uste du gainerakoak ere harro daudela. Nik Jose Antoniok esan duenen aritik oso harro gaude Movistar Plusetik. Guretzat modelo 77 da guk ekoitzi nahi dugun zinema mota, eta hor lerro batako serietan garatu duguna, gure historia kontatu, Il Invisiblearekin egin genuen, El Día de Mañanarekin ere egin genuen, eta Mientras dure la guerrarekin. Eta oso ondo funtzionatzen digu lerro horrek Movistar Plusen. Konpromisoa izan behar dugu gure herriarekin, gure kulturarekin, gure historia kontatzeko, eta zein da izan diteke talde hobea, hemen dudan talde hau. Bereiekin hasi ginen Lapesten lanean, eta nahi dugu beraiekin lanean jarraitu, zoragarria direlako. Beraz oso harro eta pozik gaude gaur hemen modelo 77 aurkezten dugulako. Egunon, nik galdetu nahi nuke gidoiari buruz. Hor, filmaren amaieran agertzen diren argazkiak ezakit agertu ziren gidoiaren aurretik, edo gero ondoren dokumentazio guztiarekin. Nola izan zen dokumentazio guzti hori biltzea gero gidoia egiteko? Eta gero ideiari buruz, badago esaldi bat, filman, asko gustatu zaidana. Eta da, ondo gogoratzen dudan, el derecho de todo preso es fugarse. Preso guztien eskubidea da ihes egitea. Esaldi hori hasieratik egon da? Bai. Maxima antzeko bat izan da. Beraz, beti egon da hasieratik. Eta dokumentazio hori dagokionez, egia esan oso sakona izan da. Hainbat urte egon gara elkarrizketak egiten presoei, funtzionarioei, kazetariei, abokatuei, eta aurkitzen genuen mundu guztiari, kopelari buruz zekien jendearekin hitz egiten. Hemerotekan egon gara, aldizkariak errebisatzen, egunero informazioa baitzegoen espetxean gertatzen zenari buruz, amnistia politikoaren ondoren. Eta gero bibliografia asko, ere urte hauetan, gero liburu asko idatzi dira gaiari buruz, eta argazkiak izan dira funtsezkoak dokumentazioa lantzeko orduan, jantziak diseinatzeko orduan, presoek jarrerarako, eszenaratzearako. Argazkiak, kredituen horretikan, badago argazkiren bat azken momentuan iritsi zena, baina argazki mordoa izan genuen, ordenagailuan gordeta. Prozesu oso luzea izan zen dokumentazioan. Hau da, espetxean egotea besterik ez egun falta. Tartetxo batez argazkiak agertu ziren gehienak
garapenaren hasieran, 2005 inguruan, eta nik uste du zentzu horretan bigarren aukera bat izan dela, Borjasak esan duen bezala, gauzak ez dira bukatzen, baizik eta bertan bera utzi egin genuen demoraldi batez, eta 10-12 urteren buruan beste ikuspegi batekin hartu genuen ura kozinatzeko nahia. Ondo etorri zaigu denbora geldialdi hau, horrela egin ahal izateko. Hola, bueno, enhorabuena por inaugurar. Kaixo, zorionak 70. edizioa horrela inauguratzeagatik. Galderatxo bizkor bat, ni entzun nahi dut Fernandok esan nahi duena, ere bai. Nik uste bere pertsonaiak asko gozatu duzula berarekin. Ez dakit behartzen nuen edo ez, baina ikusi zaitut zure saltsan eta gantz komiko hori pixka bat alde batera utzi ez, nahi zenuelako pixkat alderdi komiko hori gainetik endu, eta ez sartu betiko pertsonaietan. Miguel eta Javierri atentzioa deitu dit asko, prentsaurrekoan. Zuek bi ikuspegi horiek izatea, Javierrek esan du pesimistago dagoela, hau da, nola doazen askatasun kontua, Miguel optimistagoa da, atentzioa deitzen dit adinagatik. Nik ez dakizu 86koa bat ezaren, baina, bueno, kintantzeko gara eta Javier txikia zinen, 78an, uste dut. Bueno, esan dezagun, txikia izaten jarraitzen dut. Baina bai, gogo eta bada. Baina uste duzue ere zinemak ze film honek galdera asko plantearazen digu eta erabakiak ere plantearazi ditzake. Hau da, esan mesedez ea filmak ere horretarako baliote duen. Eta amaitzeko, Alberto, zer dute espetxe eta ies filmek etengabe dira ia gehienak maixu lanak eta zergatik gustatzen zaigu beste olako filmak ikustea genero horretakoak. Bueno, egia esan, zinema niretzat, maila pertsonalean, niri asko eman dit. Hau da, niretzat, ogibide honek, badu gaitasun bat bizitza aldatzeko. Nik uste dut nerako eta txarrerako. Segun eta nola bizi dituzun. Nik uste dut aukera dugula jendearen pentsamolea aldatzeko filmak egiteko aukera hori. Nik badut lagun bat, asko pentsarazi diona film honek. Ze egoera komplikatu batean zegoen. Eta film honen ondorioz berak aldatu egin du bere bizitzeko modua eta bere bizi kalitatea aldatu du. Eta uste dut film horrek baduela beragitasuna. Ez dut uste egiten den proiektu bakoitza egiten dela bizitza bat aldatzeko. Nik uste dut zinemak asko ematen duela. Bai. Entretenimenduaz aipatu da, egia da, zinema da, eta zinema aixiaren parte da. Baina uste du niri gustatzen zaidan zinema edo hemengoe maikoei gustatzen zaiguna, edo gehienoi honelako zinema gustatzen zaigu. Ez duzu bakarrik ondo pasatzen, edo gaizki pasatzen, baizik eta eraldatu egiten zaitu herritar gisa. Ikusle gisa, eta Albertoren filmen indarrak hori du, atzera begiratuta, 7 Vírgenes, Grupo 7, La Isla Mínima, El Hombre de las 1000 Caras, hau bezala, errealitate soziopolitikoa hitz egiten du. Eta ikusleak ari horri tiraka egin nahi bat dio, galdera askorekin egingo du topo. Eta hori da zinemaren helburua azken batean, hori bilatzen dugu. Eta nik uste du genero horrek zuzenean ukitzen zaituela, ze ez dago gauza okerragorik zure denbora beste baten esku egotea. Eta oso erraza da empatizatzea espetxean dagoen jendearekin. Eta oso gauza oinarrizkoa da. Naiz errugabe edo erdun izan, ni 5 minutura nahi du denek egitea eta alde egitea eta errugabe esatea errugabeak direla. Bueno, niretzat egia esan
amets bat izan da. Albertok badaki aspaldidanik ni kaina botatzen niola kaina bera, niretzat amets bat zen berarekin lan egitea zen. Niretzat bera da gu gaur egun dugun zuzendaririk onena horrela sentitzen dut. Eta iritsi da une hori, pozik nago, ze errepartoko pertsonaia da, baina komplexua da. Oso pertsonaia polita da, alderdi asko ditu, eta zaila izan da ze oso denbora gutxian gauza asko kontatu behar nituen, eta ulertu egin behartzen nolakoa zen pertsonaia. Nik asko gozatu dut pertsonaiarekin. Egia esan, ni erosoen sentitu naizen lanetako bat izan da. Espero dut laster lan egitea berriro Albertorekin, eta benetan niretzat ametsa izan da. Eta beti esker honeko izango naiz Albertori eskerrak emango dizkiot beti, Rafael Feleri, Movistarri, nirekin kontatu dutelako film hau egiteko. Ze oso pozik nago, oso zoriontsu, nik uste dut film txar bat egin dugula, kriston filma. Bai, eta Katalinak ze iritzi du bere pertsonaia horrekin. Bera da koloreari salto egiteko hori. Nola izan da prozesua? Bueno, hola, buenos días. Kaixo egunon? Niretzat pertsonaia hori opari bat izan da hasieratik, irakurri nuen lehen momentutik, uste dut Lucia, beri filmari argia eta aldaketa eman diola, eta gainera bazuen erronka parte bat ere bai. Ze azkenean trama guztia manpara baten bitartez egiten da, eta antzezpen mailan, eta pertsonaia sortzeko orduan oso interesgarria zen. Eta asko gozatu dut eta zoriontsu nago egindako lanarekin. Bai, galdera bat Albertorentzat. Ni hasi nintzenean proiektu honen berri izaten, ulertu nuen IES-ean zegoela oinarrituta modeloko IES-ean 78. urtean. Baina gero filma ikusi dudanean ikusi dut ezetz. Ez dagoela eraikia klimaksa IES-a izan dadin, ze beste lako zerbait dela. Beste gauza batzuk kontatu nahi ditu. Eta espetxeko drama kontatzen du, eta gaitare thriller politikoa. Eta, hau da, IES-a iristen da hasi eta 2 ordura. Metraiarin ia 2 ordura, eta 10 minutuan amaitzen da. Hori pixkat erabaki arriskutsua iruditzen zait gidoi ikuspegitik. Ze berbadan nire aurre iritzia da, ze nik espero nuen IES-a ikustea. Eta ez da hori. Ez. Nik uste dut oso ondo azaldu duzula. Hau da, filmaren ebazpena hori da IES-a. Eta niretzat, baita ere filmaren amaierak justizia poetikotik zerbait duela. Ez dela benetako justizia iritsi ez, eta erron justizia poetikoa egiten da. Eta spoiler txiki bat egiten ari naiz. Baina bai, amaierakoa, justizia poetikoa iruditzen zait. Zer moduz, Alberto? Gonzalo Hurtado naiz, Perutik, galdetu nahi dizut. Zure filma ikusirik beste batzuk etortzen zaizkit, gogora Espresoen Medianoche, Alan Parkerena. Hau da, film horrek ere bazituen azpi generoen erreferentziak, eta hori ez duzu saiestu, badibidez musika aldetik. Eta baita ere behar bada horiek erabili dituzue. Egia esan, prestalanaren aurretik, zinema film asko ikusten ditut, baina filmatzera astera noanean, ja filmatzen hasten naizena, saiatzen naiz ez ere ikusten. Ze benetan berala kutsatzen naiz ikusten dudan gauza ororekin. Joaten naiz leku seguru batera, joaten bali naiz zerbait ikustera kutsatu egiten naiz. Beraz, ikusle hobea naiz zuzendari baino. Ikus dezaket edozein filma eta interesatu egiten zait. Eta gainera genero asko gustatzen zait. Beraz, uste dut hemen filma askotako gauza daude Espresoen Medianochetik, behar bada, Midnight Expressetik, baina erreferente gisa izan dut Bekeren la evasion. Fijatzen bazarete badago eta suin txiki bat, hortz eskuila galerian, hor jarri gendun, omenaldi txiki gisa, film horri omenaldia eginez. Batez ere
tasuna zuelako, eszenaratzean eta ikuspegi horregatik. Berbada hori izan da erreferentzia argiena. Frantziar film hori, baina bilatzen hasten bazera seguru gehiago daudela. Ze genero hori gustatzen zait eta ikusle gisa oso ondo pasatzen dut olakoak ikusten. Buenos días. Egunon, galdera bat dut zuzendariarentzat eta gainerako antzezleentzat. Filmak kontatzen dituen gauzen inguruan, politika, preso politikoen egoera, pertsona homosexualak, baita ere zaldia sartzen denean, hau da gidoiagatik ezin ziren denak garatu. Baina badago gairen bat gehiago landu nahi izango zenuketena, adibidez kabail zaldiare sartu zenean, benetako sarraskia egin zuena Espainiako espetxetan. Ekoizleei lehen esan dute, erretratu nahi zutela historiako une gehiago. Etorkizunean ze beste garai erretratatu nahiko zenituzkete. Bueno, esan duzun bezala, garai horretan milaka historio arkitu genituen, preso bakoitzak zuen zerbait kontatzeko. Eta bai, gauza asko utzi behar izan genituen kanpoan. Une oso berezia zen modelon, adibidez, invertido delakoen modulo bat zen, modulo bat zegoen adibidez jartzeko. Eta Union Militar Demokratikoakoak zeuden, seakoak ere hor zeuden, gatazko bat zentutenak, eta Els Joglars ere hor zeuden, ze tornaren prozesuan zeuden. Izan ere, Els Joglarseko kideren bat elkarrizatu genuen bere garaian. Ez dakit, hainbeste kontu zeuden, hainbeste gauza kontatzeko, hain aberatsatzen guztia, aukera bat egin behar izan genuen, eta gauza asko kendu behar izan genituen, noski. Bai, nik uste dut, geratu ginen, geratu behar genuenarekin nik uste, baina milaka gauza zeuden egia esan. Bai, nik, ez dakit egia esan, ze gertakari nahi dugu genuken kontatu zu, sartzen zarenean gertatuakoren historian, orain ez ere hitz egin behar du. Hau da, gertatu zenak nolabaiteko lotura izan behar du orainarekin, komentatzen ari garen bezala, eta leku horretatik gauza asko buruz hitz egin daiteke, garrantzitsuak direnak, adibidez Miguelek esan duen bezala, nik uste dut espetxe batean gertatzen dena begiratzea, ulertzea jendeak zergatik dagoen hori ulertzea eta hori humanizatzea nik ondo egin nahi nuen eta egiatik egin nahi nuen benetako tasunetik, Albertok eta Rafak egiten duen bezala. Hori oso garrantzitsua da. Beraz, etorkizunari begira beti oso irikita gaude iraganeko historia kontatzera, baina garrantzia dutenak gaur egungo publikoarentzat, guretzat. Eta azken galdera, egunon, nik galdetu nahi nizueke, ea film hau fokalizatu duzuen Espainiako merkatuarentzat, ze gai garrantzitsu bat hitz egiten du Espainiako gai garrantzitsu batetaz, transizioa eta modeloa. Baina jakinda espetxe genero asko esportatzen dela, eta gero gaina Javier Pérez duzue, Miguel Herran ere serien ondorioz paso ezaguna da, zineman egin duen lanagatik. Hau berbada Domingorentza da. Nazioarte mailan ibilbide bat eman nahi diozue film honi? Nik sekula egia esan, orain Domingok esango dizu, baina nik sekula ez dut idearik izan gai horren inguruan. Gu film bat egin genuen La Isla Minima, bi polizia dia transizioan, Guadalquiberreko paduretan eta mundu erdian ikusi zen. Frantzian 300.000 sarrera saldu zituen, astakeri bat. Eta Europako publikoan esari erabazi zuen denetatik pasatzen. Eta gero egin ditugu beste film batzuk, pentsatuz bokazio komertzial handiago zuenak eta ez ziren inora joan. Bera sekula ezakizu. Uste dut filmak bateragarri egiten duela, da genero filma da, eta une historiko bat ere tratatzen du. Eta bere testuak ditu, eta hainbat auzi garrantzitsu. Ondo interpretatuko duena hemen dagoen norbait. Baina ikusten deneko gai unibertsala dela. Eta izango duela bere ibilbide nazioarteko ibilbidea, pesatzen dut baietz. Filma zorionez, hasi du bere bidea, ze aurkeztu egin da, hainbat nazioarteko merkatutan, eta kontratuak egiten hasi gara. Beraz, naiz eta bizi duen momentua, banaketa zinematografikoa,
ez da unerik onena, oraindik ere merkatuak geldiri daude, baina filmak bai interes handia piztu du, eta espero dugu funtzionatzea, ondo bidaiatzea bere garaian La Isla Minimak funtzionatu zuen moduan, oso ondo funtzionatu zuen, ia Europako herrialde guztietan, eta uste dut, gainera, oso errentagarri izan zela, saria eman zioten, Europako publikoaren saria eman zioten, La Isla Minimari. Eta hori bozkatu egiten dute, bi Europako herrialdetako ikusleek. Hau da, ez da epaimaikide batek ematen duen saria, ze ikusleek. Nik uste dut film honek, eta la espero dut, eta gainera hemen Disney Espainian lan bikain bat egingo du. Nik uste dut publikoaren filma dela, eta espero dut ere akuilua izango dela. Ikusleak, aretoara joaten, gero eta gutxea joaten diren ikusleak, joan ditezen. Entretenigarria da, eta bakoitza iristen den lekura, baina uste dut filmak funtzionatzen duela. Bai, jakina. Bueno, aretoetara itzultzeko momentua da, zinemaldiarekin hastekoa, egun unkegarria da, bai, sokaren alde honetan eta bestean den guztiontzat, txalo bero bat, beraz, modelo 77-rentzat.